Amaitu dira, txapak egun batetik bestera, Miluzeko txapak amaitu zaizkigu. Hortu dira? Bai, etxien dana ondo egiten dutenak. Ba, listo. Ukidu 200 txapako serie bat, eta agurtu dira. Zehazki, ez baita gauza bera, piñak. Piñak, bai. Piñak beste kategoria du. Txapa edo zein ematen zaio, piña daia esklusiboa. Parkatu, txapio beto da, horrotza kolako, piñak zulu eitzen dago. 80ko hamarkadako gaztiena eta txapak badakigu zer da. Txaketa bakeroak eta bat. Bueno, ez dagoela txaparik. Txapa emateari utziet, etorri Miluzera. Etorri behar zariela, nahi basien erakutsi Euskal Herrizen aurrien, ze onak zarien. Datoz lagunela jakiak, honek bai. Honek bai. Hau bai. Ainhoa eta Marcos, Ane eta Maialen, Ariane eta Ierne. Ainhoa eta Marcos, txapa bai zuei, atzotik aurrera. Ze ondo finala. Ze ondo. Oso, bai. Pena justito hor, baina bai. Ukitu egin zenuten, Ainhoa eta Marcos, hau pasuek, 95.000 eurotik gora ditugu Miluzeko sakuan Ainhoa eta batera geratu ginen. Zela? 11ko osatuta. Bai, batera geratu ginen, bai. Urrezko galderen erdia be bai. Ze sentimentu egin zuela? Gutxi, bai. Bueno, oinarte bestotine. Miluzek insomnio pixka bat eragin dizu, ez da? Bai, Miluze. Bestela lo ondo egiten dutenetako zara, ados? Ondo, Bruneiko bandera eta ja logelan, jarrita, bai. Ez da ubikatuta deia. Ondo, esango dugulako bestak beste zuzenbidea ikasten, Ainhoa Italiatik etorri barri, Erromatik etorri barri, abes batzan abeslari, oinakin. Zema zari, Ba, 40 bat esango neke. Baina biltzen zari, dinot, bidai hartzenetan, aziartin eta... Bai, lehiaketatan, aurten, udan egon ginen Italian, egon gara berrialde ezberdinetan. Italian zu, Bai. Horrek loak entzen dizu? Kontzertuak eman beharraketan? Ez, disfrutau egin du. Hemen ez. Hemen, segun. Eta gero, gugan taldeko musikari, koruek bai? Koruek abesten, esango dugu? Bai. Erraxiak. Eta, kontzertuak eta zer, ze moduz, Marcos? Ondo, ari gera martxa hartzen pixkanaka. Eta oain baitugu udaberriko kontzertu batzuk, eta... Italian, eta... Ba ez, Ainhoak zeo zelortzen digun, baina... Kontaktuak izango ditu. Guztrago goinaken ikuste. Bai, zazue prest. Ondo. Zakuakin errexago. Hori da, zakuakin erreza, hau dantzari bede bai, lesionatuta, ez dakigu hau gezurra den edo ez, dantza egitea eskatzeko edo, ikusiko dugu. Hau pasuek, ongi etorri. Eskerrik asko. Ane eta Maialen, Gabon, ondo? Ondo. Leku hartuta ja bintzat, ezta? Bai. Bigarren ez gurean, dirurik ez du irabazi. Beraz, esango dugu... Taldia urrun dagoela oraindik. Iritsi dira mezu batzuk, badakizu animalisten kontua, eta... Erosi ez, egin behar da adoptatu, hori txakurren kasuan. Zaldiak ez dakit, adoptatu... Ez naiz informatu, baina, adoptatu berro alimaz. Aukeran, ez da... Egin behar da, buelta baterako alkilatu. Ja. Erosi nik eneuk egingo, erosi non baina etxeko txikiek nahi dute eurentzat, zaldi bat. Nik bebai izurde bat nahi nuen, eta ez dinda. Dinot, oporratan gero, Ane, nok emoteko jaten zaldizeri? Entzatun, bai, azketorri etxea, begira. esplikatuta ulertzen badu. Ondo, presta detu zara gainera, oso ondo. Nik audio mezu bat bialdukatzat, zaldien nahi zunien bueltatxo bete mateko bakarrik. Kompainia egiteko, eta. Kolorea eta pentsauta dugu? Txuria, segura. Txuria, zaldi txuria, Maialen, nola zaten da hori portuguesez? Caballo branco. Eta beltza, caballo preto. Badaki pizka bat, kontuz, Pasaitut bost ordu entxeatzen, hori esan berra dugat. Maialen, badago beste lotura bat, alere txikitatik lagunak, familia arteko konturen bat? Bai, nire lengusoakin ezkonduta da. LBH lako ikaseak niri begira zen, haintxon bezez. Persona heldua gara. Lengusoarekin ezkonduta? Bai. Vale. Bentaja bat, Bazkari familia arretako eta... Bai ez da? Kuadrillakoa, familia... Nora, Joan, zora barri. Gaur Sakura aldela iritsi behintzat. Bai. Finalera, besterik ez bada. Ados? Nahiko banuka. Apa, bikote, animo, zorte hon. Barian eta Iarnezen moduz. Ondo. Bueno, Gabon, azpeititik, gure aizpak, gure biskiak, arian ezagutzen gara aurretik. Bai. Aurreko Miluzen oso errakastatxo hili zineten. Bai, Bai. Astoratzen Euskal Herriana. Bai, bize batera. Karrekin. Bai. Ze oroitzapen, Iarne? Bueno, orduan oroitzapen politxe dazkeu, Oso ondo pasaren. Urtetxu batzu pasatu dira, Asko. Zemat? 15, 16. Bai, maio, gabe, oraindik. Olako zeo zer, administrari lanetan bat eta bestie, eta gimnasia artistikoan be,
Erritmikoan, barkatu. Azpeitia izan da hortan potentzia bat, ez da? Bai. Bueno, guk sortu genuen talde bat. Bai, Azpeitin, eta gu askoitin ibilitzen geha, baina... Bai. Ibili zarete, orain entrenatzaile lan Hori da. bai, inoizkotan, bueno, horbe, bat egin dugulako uniekaz eta basabiltzate, eta... Eta gurasoen jatetxean ere, bai. egiten, Bai. Eta, de todo. Promo pixka bat egingo dugu. Danetik pixkatite deu. Baina gurasoenera joan daitezen eta... Bai, etortzeko. Izena du. Ongi etorri izena du. Begira, Ikustezu! izen horrekin joan. Ikustezu! Bueno, eta zein intentziorekin gatoz, miluzea Gaur, bueltan? printzipioz, aurrea jarraitzeko. Eta gero ja aurra jarraitzua dugu, zaku emateko. Bueno, Oso pixkanaka. Hori da. Ze poz, bikote, zuek ikusti, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta pixkanaka gora eta gora. Gaur, zenbaki borobila, aproposa, jokoan ditugu. 96.000 euro! Oso zori! Hogeita amasei. Ondo, publikoan ia 96. Ba, gutxiagorekin ere konformatuko gara, Publikoan Irungo do, Txingudi institutoko lagunak. Batzuek. Jende ona. 96.000 euro. Nahi zuien? 96.000 euro? Eskuratu? Bai. Asilanien? Egia esan, bai. Asilanien? Arrasto zarrasto. Ainhoa eta Marcos. Lehenengo taula, estrainatuko diguzue? Arrastonekin, kostako zelatari nagusia da. Itxasargia. Ona. Bai? Ondartza. Kaioa. Oso ondo! Haze, hasiera. Baitien, ondo egun puntu, zuentzat. Haupa? Epa. Eta lehorreko asmatu gainera. Epa. Bigarren taula, lehenengo arrastoa, Ane Maialen. Eskulanetarako osagaia izan da aspalditik. Buztina. Horratza? Zer? Kola. Edo leke da. Eskolan koloretako asko erabiltzen dira. Gometxak. Hortxe gabiltz. Kartulinak, Zer? kartulinak. Haupa! Lareta barbutu! Epa! Eiarna inspiratu detorri da. Bai, bai. Ondo, kristalesko bolarekin, 3. taula, lehenengo arrastoa. Izen berezi bat ematen zaio. Paso. Bai? Ama. Barazkia. Lainoekin kostata ikusiko duzu. Izarra. Bero, Ostadarra. Eguzkia. ez da Hollywood, baina izarrez beteta dago. Konstelazioe. Eta irutik iru. Terce lauro puntu. Wow! Fuerte etorri da, Zerria, Ainhoa Marcos, ez gara gutxiago izango. Emintzioga. Zulekua mesedez, Ane Maialen. Bezaldera. Eta elkarlana, beharrezkoa kasu honetan. Lemiziko puntua lortzeko demora. Hasi, Marcos. Jateko. Luzea. Moztutea. Saltxitxoia. Ez. Bizkotxua. Bustita. Bai, Takoa. Zer da? Brazo gitano. Kebab. Ez. Moztu. Hori baino errazagoa. Bigarrena. Ane Maialen lagundu Figureia. zegoen. Bai, marrazoa, bai. Marraza. Garbitu? Ez, Borobila. Jatekoa. Platera. Oina. Usaia. Gazta? Gazta, ados? Gazta raiatu. Gazta eta gazta raiatzen duna. Bai, oso ondo. Venga, zer dori? Nor da? Sukaldaria, saltxitxa. Ez. Txorixoa. Zer da hori? Forma horrekin, beste zerbait? Ogia? Bai! Okina! Bai! Eta errua kaso izango du Marcosek berak. Iritsita segituan aziten saltxitxa eta hau da beste. Horrein jendeak ez du besterik ikusten. Saltxitxarekin lotu zaitugu Marcos baiabetiko. Enkasillatu gara. Bai, no? Okina, eskara iritsi, aurreko bizek bai, 40 puntu, bale?
Zertzarete, biak teliakoak edo? Eta gaina iruran ogia itea akatu Bai, Iruran egiten da ogia, jode. Ze, aurrera tuta, ja. Hartu lekua bezala ez. Azpeitiarrak bestaldean. Apa, Irura, denbora. Zintxatu ondo, Txakurre. Katue, zezena, belle. Ez. Dromea joe. Ez. Ah, trikue. Ondo ean, Zue. Metxerue. Ez. Mobile. Bai? Aplikazioe. Ez. Kargadorie. Mobil Bai, karga kargadorie. jo, bai. Moskorra. Bai, ados. Tabernan, moskorra. Bizok. Kebapa. Sandwichen da furgonetie. Juergan. Bai. Furgonetie. Bai. Bat moskorra eta bestien bokailu saltzituen furgoneta hortakue. Bai, ez da? Edo zer? Moskorra, juergiztie. Vale. Juergizti, Bai, oso ondo. Bai. Ondo. Oso ondo. Hemen jartzen zuen food truckeko langilea, Ez da bai. guztatu hori. Furgonetik, goizeko furgonetik, parrandatik ero oso ondo Nola sartzen zaten dio gara. zuen horri, zuek? Furgonetakoa, bai, ba. Eta, kanzer burger ere deitua, ez? Zuek ez diozu deitzen? Ez. Iruran ez dago... Iruran ogia! Etxera joan horretik ogito. Iruro baina, erto! Danak asmatuta! Ondo! Aizpak oso inartxu, Inintziatan aurre bartan ondo segurenik. Bai. Bai, Baina orduan alkarri zan. Alkarri Ja, nion. orain ere ondo seguru, hartu lekua. Aina Marcos bestaldean. Suerte. Ozen, beste iruko baten bila. Denbora. Ondo irakurri, Eta hasi? Bai? Kartera jolasten, musa. Bai? Musa. Triangelua, Irukia, Egipto. etxeaz, eskalatu, mendia. Vale? Zer da Bai? hori? Katxarroa. Arpoiak edo... Eskalada, Nola zaren zaio? Zer da? krampoiak, ez. Rampoiak hanketan. Bota... Nola zaren zaio horri? Katxarroa. Bai? Hori behar dugu. Txatet urten. Eskalatzeko... Bai, baina nola du izena, Marcos? Ez, Ez... Katuak hankakoa dira. Ez. Ni ez dakit. Ez. Hirugarrena? Hokeixan. Hokei. Gola Porteroa sartzen, eta porteroa gola joko gehaketan. jokalaria eta Eta zer porteroa. egin du? Gola Gola sartu, gola gelditu. Geratu. Gelditu, ondo. Ondo. Venga, ba, Eskalatzen falta. ari azkar, denbora hau. Ez que ez dakigu izena. Zer? Violeta. Ez, Nahiko gailu ezagu, violeta, ez? Ba, hitza da, Bai, baina bai, bai. Gero esan ateatzeko da, ez. bai. Troski hil zuten, violetategaz. Egia da. Friak alon etxean Eta argi dago, azpeitiarrek musean trampak ere, peinuak eta hogeita Ze maika eta... ondo, berrogeina, bi asmatuta. Ondo. Eroglifikoak. Lasai dagoela, eroglio, esan didate. Bueno, Eskerra. Medikatuta gaur. Atzo pasauen Medikatuta gaur, zan. lasai, bai. tarteka erregulatu egin behar izaten Bai, dira, ez da? bai, txiste batzuk topatzen, barregiteko Ondo. danok, bai. Gaur giroan nien. Ea barra egiten dugu, nahi Marcos? Aina Marcos, lehenengo eroglifikoa, denpora. Mendian aurkitu ditut, Jon, zela dau. Ez, bai, Ainoa, segi. It's my life, horrena. Jon... Ez, abizena. Zerrena? Joder, it's my life now. Bon Jovi. Bale? Bale? Jobi, oioak. Ez? Bi onjo. Oio. Onjo bat. Oio ba... Bon Jovi? Oh, Hostxe zegoen? Bon Jovi. Bekenduta on Jovi. Bai ba. On Jovi. Bai, Bi onjo, ez? Onjo, bi. on Jovi. It's my Mira, life. nola begiratzen diguten. Ezin da ontzat eman. Urrengoa bai. Egon nintzen ni, maite egin dut honegaz, urte Bai, asko. Bai, Ainoa Marcos, bigarrena denpora. Ez alean, Oso ona atera zait. Bexake... Xa... Mela. A ver, Bexamela. vale.
Bexak eteken dute xa, bexa, Mel Gibson A, bexamela. Hau pasuek? Ondo, kroketa egiteko ontxoak falta. Bai. Bexamela, bai, 50 puntu. Ondo! Aneta Maialen! Eroglifikoak ja zeuen lagun egin da. Ja danak asmatzeko prest gaur be. Hoxe. Hau paneskak, lehenengoa denpora. Marraztu ezazu. La pizza eta R. Zaten zuten? La Bai? pizza Bai? eta la R. La pizza? La pizzarekin. Bai. La nota, pizza, eta irakurtzen jarraitzen dugu, eta ekin esaten du zinemagileak azteko. Bueno, guri be bai. Bai, Askotan telebistan esaten eta... digute. Bai. La pizza arekin. La pizzarekin, ondo. Aprobetxako la pizzeri museo bat bidaltzeko. Egia, ikustea Zubak moratua, izan, Xabier Lalbitz, superfana dana miluzekue. Xabier, etorri? Ja. Bueno, gu gonbidatu behar genuke. Bueno, bueno, berezi baterako bai, edo. berezi baterako. Apa, Xabi. Bale, bigarren eroglifikoa denpora. Gazta saldu digu. Abel. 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 Zainak. Abeltzainak. Abeltzainak, noski. Bueno, hasi dira krasak agertzen beste bat. Bai. Abel, ertzainak, erreztzainak, abeltzainak, oso ondo. Krasak, denak ez. Gari, ez da? Eta Abel. Eta bai, Danak, eta Jodi, danak. Neskak eroglifikoek zer? A ver. Erdoildu Abel. taia makinaria Abel. edo ondo, etxerik eta? Bueno. Bueno, osatuko dugu, seguro. A ver. Lehenengo ba, denpora. Ez ditut ulertzen, Pardo. zer da? Pardofor. Zer da? Belarmeta. Bale, Metaforak. bale. Meta bat, metaforak, oso ondo. Bale? Zen eta argi esan da gainera, Bai. Bale, ba, zailen egin da lehenengo asmatu. A ver. Bigarrena denpora. Telebistan ikusten nuen, Pan Bai. rosak. pan, Pan plater, pan... Pan rosak ez? rosa bai, bai ez. Pan zer gehiago? fitxak. Pan? Fitxak. Pan... Zer da? Plan, Zer da? panterak. Bai, pantera? Rosa? Pantera rosak. Bai, bale. Ez tekan dugu lertu. Peter Pan, Peterrez, pan bai, platera. Eta erdia daukagu tera, orduen, vale. pan, tera eta rosa da. Teren, Pantera teren, rosa. Oso ondo. teren, teren, teren. Egun puntu. Ez supersale Irune. Bai, irundarrek ikusi baino jan, igual, Pantera Rosak, oso honak. Bai, ondo zaudete, bueno, alazak Bai, bitartean. ondo dauz. Buelta ematen diguzun bitartean. Kikek bidalitako zazpiki bat, Kike bidali digu, bai? Hain zuzen, Bolu eta Barri ostalaritza eskolatik. Bertara joango zen, itzaldi bat ematera edo seguru, Kike. Kike! Bai. Ez da deskantzaten, Kike. Itzaldi eman eta gero, jan dezadan menu bat edo Oso hemen, ondo. ezta? Eta menuan, eskaintza askoren artean, honakoa, eman diote Kikeri. Masail gixatu ez betetako zakilak, eta esan du Kikek. Jode, ba, aztele materako, ez dakit, ba, masail gixatu ez betetako zakilak, Gazteleraz penka rellenas de carrilleras guisadas, alegia. Penka zegoen lekuan, bueno. Zehazki non zan? Boluta barrein. Bai, zergatik? Non dau? Interesa? Bai. Bueno, Txiarrenda, joan da, a ber. A ber, zakil dau. Ez da katxoa garra, Aringorri errea okinekin ere eskaintzen dute, zer da hori? Bueno, bai hori ja. Patata panadera. Hori ja. Aringorri errea okinekin. Bueno, esan nago, Laizter Ilaski bertan izango da. Kike, eskerrik asko. Gorde batzuk! Esan didate. Marko zera zugo nahi, saltxitxek. Baita ere. Estilokoak. Esan didate irundarrek, pixka bat, ahotxe hartuta ote daukaten edo. aitzakia. Eta baliatu nahi dutela hau, miluzeko eskua, pixka bat, rock eran edo abesteko. Oso ondo. Ez txio, Irungo Mosku plazan badaunde bezala. Oso ondo. Prest daude? Bai? Bat, bi, eta hiru. Miluzeko esku. Esku horretan dago. Febi muguza arro egoa. Kortatu, estiloan. Oso ondo. Ondo. Ez da gambara abez bat zain. Lehenengo hilara bikain, neskak zurek rockera, ondo. Hau gambara abez bat zain, pixkat garajea abez bat zain. Apur bat okerrau. Ainhoa, Marcos, zuen eskua. Lanerako gogo gutxi. Dio, enuntziatuak.
Zein da katuen zentzumenik garatuena? Usaimena, ukimena, entzumena edo ikusmena? Ukimena? Ez? Usaimena? Usaimena. Entzumena. Nik usaimena esango nuke, Nik ikusmena. Bai, ez, ikusmena ez. Animalizek ikusmena ez. Bestea ez. Bai, hori jakina da. Bai, noski. Bai. Ondo, freskak. Aurrera. Ze euskal abeslariren diskoa da argazkikoa? Benito Lertxundi, Mikel Urdangarin, Xabier Lete edo Rafa Rueda. Rafa Rueda? Xabier Lete? Mikel Urdangarin? Osondo? Zuzen. Zundo ezkek. Aurrera, eta entzun! Ze urtetan jaio zen Bryan Adams abeslaria? 49, 49, 79, 79. 49. Osondo. Baitxaroten nuen Summer of 69. Aukeratzen hasita, ez da? Bueno, Iradokizunak. bai, Agokionari. Ondo? Ena Marcos! Zein da argazkiko herria? Burgi, Erronkari, Izaba, Otxagabia. Izaba? Burgi. Ondo. Rekazagun hori. Ge. Ge. Eskatu nahi? Ez, aurrera ingo dugu. Amazazpi urteak, amazazpi zuri dira Ezekiel, mingotzaren. Merkramina. Ondo, ito izan ze kantu entzun dugu? Ezekielen ikasgaia, Ezekielen ametsa, Ezekielen esnatzea edo Ezekielen profezia. Ezekielen ametsa. Erregotea. Ezekielen esnatzea. Esnatzea, Ezekielen probezia. profezia. Hori bai. Osondo. Profesionalak zarete zuek eta. Ondo. Askatzeko aukera badago. Aurrera ingo dugu. Zein da argazkiko jakia? Eskeixada, Melimato, Sanfeina edo Calzots? Calzots. Klar, Oso ondo. korrekta. Ele. L, katalanen L agertu da. Askatzeko aukera ere bai, Ena Marcos, eta esango dizut bitartean, 2022an Britainia handiko hotel batetik horrelako bat desagertu zela. Egin diatek kaso pila ederra. Hotelan zer? Zalpena eman da. Aurrera. Zein ez da antzerki obra bat? Ez dok ero, ondamendia, zerbait garrantzitsua edo Mami Lebrun. Ez dokero. Zerbait garrantzitsua. Zerbait garrantzitsua. Kataman horren hastia. Erre. Saiatu ingo geha. Hazen. Xurgagailu elektriko batek hoteletik ihes egin du. Zuzena da? Bai! Komodina. Zurgatuko bodina, osondo. Zer da xurgagailu elektrikoa? Aurrumba hauetako bat izango da, ez da? Bai. Egia xurgagailuak askotarikoak direla. Da bakarrik urtena hoteletik? Bai, antza. Albiztia da? 2022an gertatu da Britainia handian. Britainia handian bakarrik eta 2022an bakarrik, oso Begira. ondo. Ane Maialen, bigarren eskua. Gezurra dirudien arren. Entzun? Orain. Zenbat entzun alde ditu negua joan data kantuak YouTubeen 1,3 milioi, 3,7 milioi, 6,1 milioi, 10,2 milioi. Ze astakeri da hau. 6 milioi, 6,1. Oso ondo. Guau. Bai. Bueno, bideo oso politxe da, Baita ere. Bai. Primeran plataformaren logoan zein izki dago koloreztatuta? P-R-E-A. Bai? P. P. E. Oso ondo. Primeran. R. Ane Maialen.
Non egiten dute buru handien txirrindulari txapelketa? Eskoriatzan, Balmasedan, Mungian, Legorretan. Eko txapelketa konkretua. Balmasedan? Errotea? Eskoriatza. Oso ondo. Askatzeko aukera asmatzen da bakoitzien, baina goiztxu izango da. Bale, Ane Maialen. Zeren bidez hartzen du arnasa, marmokak. Tentakulua, larrua zala, bihotza, urdaila. Tentakuluak. Bihotza. Beste rebote bat? Larrua zala. Oso ondo. Guau. Eta guri arnasa eten. Heldutakoan, Buf, txarra, Bai. Askatzeko aukera. Ainhoa Marcos. Ane eta Maialen. Ze musika talde entzun dugu? Metallica. Mezkalika ere ona da, Metrallika. Ondo? Mezkal pixka batekin. Askatzeko aukera ere bai, Baurregoaz. Zeliako bazara zer ezingo duzu jan? Tofua, soja, feta, gazta edo seitana? Seitana. Oso ondo. Seitana zer da? Hau zera bat. Bai, horrela... Ordu bat, zeitan, gero zortzitan. Zeliako baten amets gaiztoa iruran jaiozean, Ze gogorra, Han egiten den ogoi pilarekin da. Askatu nahi duzu, besteko goi bat, 2011 urtean gazte txinatar batek iPhone eta iPad bat izateagatik egindakoa. Beste galdera bat. Entzun. Zer urtetan kaleratu zen City of Stars abestia, 2011-2016. 2016an? Oso ondo? Bai? Ustet baietz. Bota. Bai. Giltzurruna saldu du mugikorra erosteko. Ez da posible. Oso ondo! Biko godin? Benetako da. Hau gertatu da, antza. Hau bai gogorra surgagailu elektrikoa baino. Dena egia momentuz, Importantia Azpeitilen, igual, komo imaten truke giltzurruna? Ez. Ez du mezi. Hobeto esku askatzea, bai. Hau da zuena? Artz batek egina. Nola du izena argazkiko fruituak? Mangostinoa, akia, karambola edo litxia. Karambola. Bai. Karambola litzateke asmatzea. Litxia. Beste bada. Akea. Bai. Ondo, Segulakoa, Gure koreografia dinot. Zenbat dantzari agertzen dira, Beyoncéren Single Ladies kantuko bideoklipean. 3, 5, 7, 9. Bost. Bost. 3. Bera eta beste bi, ilaskita biok. Claro. Te? Ze herrik ditu biztanle gutxien? Zizurkil, Beraztegi, Zumaia, Aia. Aia. Bai? Aia. Beraztegi. Oso ondo. Baidako zu publikoe alde. Beti. Aia! Aia! Da nabarre. Arte martzialak asmatu ziren. Bai. Aia! Bai. Aurrera? Azken dantza hau maitia Zurekin. Erra. Zenbat dantzari agertzen dira bideoklip ez. Pantxo eta Peioren ze diskotan entzun genuen azken dantza bestia, Lurra eta Maitasuna, Eguzkiaren musu, Oles eta Oles, edo Peio Hospital eta Pantxoa, karrere.
Eguzkiaren musu. Lurra eta maitasuna. Oles eta oles? Hori gabonetakoa da hori. Pegi hospital eta Pantxoak Garrere, bikote aurkeztuz. Hene, mundialak, bizek. Beti zurekin jai, beti zurekin nora nahi, bizurekin pixka zurekin alai. Nire bi eskuren uzai, bide lagun eta bidai, baina nik ez duen pandero laguna. Noren panderoa zari da esne beltza kantu honetan? Iturbide, Landakanda, Larrañaga, Maurizia. Bai? Iturbide. Ondo! Artz batek eginea, esan dugu lehen, ez dakit esan dugun, orain esan dugu, hori seguru. Koloradon, hartza etxe batera sartu eta segurtasun kamerek zeregin honetan grabatu zuten. Hau ere gertatu da. Ariane, Iarne, aurrera ingo dugu. Ze urtetan hasi ziren Pisako dorrea eraikitzen? 1173an, 1173an, 1273an edo 1473an. 273an. Ez? 1473. 1173. Guau, zederra, Bai. Okerra, baina. Erre? Eta? Hore bai? Ez uste ez. Zein da belearen onomatopeia? Karra-karra, mau-mau, korro, tarrat. Azkena ez da aukera. Korro. Karra-karra. No. Zeratuko gara Bai, azkakera. karra-karra askatuko duzue? Bai, Bazen. etxera sartu eta pianoa jotzen hasi zen. Artz bat? Ez da posible. Bai. Bai? A ber. Ondo! Ondo! Baina zuentzat! Bazein da zuzena erabaki horra izango dan proba, adidanok lehenengo errondan kosta dute. Frankfurt, Ibarrangelu, Makassar, Bidarte, Bergen, Dublin, Sitges, Boston, Osaka, Ustaritze, Boise. Sitges. Katalunian, Mediterranean. Hane maialen? Ibarrangelu. Laga eta laida ondartzak bertan. Ariane Iarne? Bidarte. Kostan bai. Oso ondo. Ederra. Ainhoa Marcos? Osaka. Kosta du Japoniako hiri honek, bai? Hane maialen? Ustaritze. Doble horrean. Ariane Iarne? Boise. Euskaldun asko bertan, hori bai, ondartzarik ez. Ainhoa eta Marcos? Makassar. Indonesian dago. 50 puntu ditugu. Oker bakarra. Taula osatu beharko zenukete aurrera eginda. Ainhoa Marcos zer egingo dugu? 50. Planto ingu. Ez da asko, 50. Ez. Planto. Bai. Plantoa, Planto. zuentzako puntuak. Frankfurtek. Ez zuen kostarik. Bestea. Trabak isen. Bai, entzuten zen. Hortxe, bigarren errondan. Ane Maialen. Euskal Herriko komiki pertsonaiak dira. Mintxo, Arranotxu, Zakilixut, Belardo, Gabai, Xabineitor, Herminio Bolaestra, Sua, Asteritxo Urdina, Kedar, Magina. Bai? Berdin. Sua. Julen Ribasek marraztua. Zakilixut. Olariaga. Antxono Lariaga, The Great. Ainhoa Marcos. Gabai. Oso ondo. Ane Maialen. Mintxo.
Miguel Berzosak marraztua. Azeritxo urdina? Hau asmatua da. Ainhoa Marcos. Xabinator. Patxi Gallego marrazkilariak sortua. Ane Maialen. Arranotxu. Zaldi eroarena. Ainhoa Marcos. Bai? Ainhoa Marcos. Komodina. Komein orain. Ah, ez. Ba, erabili dugu, ba. Ane Maialen. Komodina. Noski. Ema horreta puntu! Ane Maialen. Hirugarren errondan erabakiko dugu sailkapena. Arrantzarekin lotutako kontzeptuak dira. Errubetoa, eskabetxea, eskifaia, eskarola, eskinosoa, erresaka, eskudela, eskotila, etoia, erromeroa, errola. Nazun esan. Venga, zure esko. Bai? Eskudela. Itxasontziaren barandari, ala esaten zaiota. Eskabetxea. Prozesak eta teknika bat. Eskotila. Ontzien eraikuntzari dagokio hau. Etoia. Traidoreari esaten zaio. Toia, traidorea. Eskifaia. Edo tripulazioa. Erresaka. Meteorologikoa, termino hau. Errola. No. Tripulazio zerrenda. Ane Maialen. Errubetoa. Arrain mota badau. Azken zuzena. Ainhoa Marcos. Eskinosoa. Hegazti bada hori. Ane Maialen zabe bizirik. Komodina. Komodina. Ez? Bai. Eta erromeroa izeneko arrain motari esker. Eta berroita puntu. Eta markagailuak honela geratu dira. 310 puntu. Ainhoa Marcos, oinatu Donostian. Ane Maialen, 680, 570. Ariane Ierne. Etzen erraza, aurrera egitea, eta bereziki finen ezkada ibili. Gaizki, Ezken gaizki. erabaki horietan, komodinak, eta... Bai. Ainhoa Marcos, baina orain artekoak ondo. Oso Bai, ondo. oso ondo. Bereziki aurreko saioan jokatutako final horri esker, Bai. 500 euro, amaikako osatuta. Ondo, lana! Dionaren arabera plana zen zakoa irabazi eta milutzeko lantalde osoa, bazkaltzera Bai. gobiatzea. Eta bixo bidaia bat. Bueno, 500 euro irabazi ditugu. Horrekin, Marcos? Guretzako bai. Afaitxo bat. Zuentzako ja ez da. Ja, gu Bueno, gero. zein buruzko esperientzia, Ainhoa Marcos. Oso ondo, Oso oso ona. ondo. Bai, Eta? oso ondo pasadu. Así que txian dagoen edo zein etorteko... Guk ere bai zuekin, Oso Bost fin. saio, esango Bai. dugu, lehiakide oso onak guretzat, eta oso gustora egon gara zuekaz. Alde honari begiratuta, Ainhoa, hemendik aurrera lo lasai egingo duzu, zikiera. Bai, biharra bakot. Zerbait esan nahi duzu? Bai, nik amama maritxuri patxo bat, beti egoten da hor gabero miluze ikusten, eta ilusioa ingo xo. Patxo bat berari. Eta zoi ere bai, apa bikote! Apa, zuei! Ainhoa Marcos! Veteranoak agurtuta, miluzen aurrera, Ane eta Maialen, ondo? Pozik. Bai, ez da erraza izan, baina esaerak dio moduan, ogi gogorrari, irurako labea. Azki, Ariane, Iarne, gaur iritsi? Gustoa. Bai, ez da? Bai. Lehenbiziko helburuetako bat hori baitzen. Hori da. Hori helburu hori beteta, orain ja beste helburu bat eta Orain bakarra zakue. daukagu buruan, Orain zakua. Horretarako sokatiran aurrera egin behar. Prest, puntu gehiagorekin Ane eta Maialen, azpeitiarrak, erantzuten lehenbizikoak, hartu lekua mesedez, sokatirara goaz. Denbora, zein mendek ematen dio izena Neomak taldearen abesti bati? 19. 21, zenbat da 18ren herena? 6. 6. Ze industria saritzen da Grammy sarietan? Musika. Musika industria. Zein kolore du behi esneak Perun? Txurille. Bai. Zein herritan dago Almadiaren museoa? Lekeitio. Burgin. Zein lurraldetan dago Armintzak alde hondartza? Bizkaian. Bizkaian.
Ze fruitu erabiltzen da patxarana egiteko? Basarana. Basarana. Nola esaten zaio, begiak kolore desberdinekoak izateari? Paso. Heterokromia. Zein da, Herbehereetako hiriburua? Amsterdam. Amsterdam. Zerez eginda dago lamiek ilea apaintzeko erabiltzen duten orrazia? Ilez. Urrez. Zein da, herenegun hitzaren lehen hizkia? H. H. Ze herrialdetan jaio zen Eduardo Galeano kazetari eta idazlea? Italian. Uruguain, nola deitzen zaio sagardotegi denboraldiari? Txotx garaia. Txotx denboraldia ondo bai. Ze hiritan dago Euskaltzaindiaren egoitza nagusia? Gasteizen. Bilbon, zein lurraldetan dago Lautada eskualdea? Araban. Araban. Ze animalia espezie ikertu zuen Dian Fosseyk? Gorilak. Gorilak? Zer da, zure lehenguseinaren aizpa zuretzat? Lehengusina. Ondo. Ze eremuri esaten zaio Euskal Herriko basamortua? Sakana. Barkatu? Sakana. Bardei, ze hilabetetan ospatzen da San Juan? Ekainen. Ekainean. Nola du izena Pearl Jam taldeko abeslariak? Paso. Eddie Vedder, amaitu atxotitza, joan zaitez antzarak? Perratzera. Ondo. Bizkaiko zein herritakoa da PLT taldea? Lekeitio. Mungia, zenbat pezeta ziren ogerleko bat? 20. 5. Zein herritan elkartzen dira Nerbioi eta Ibaizabal ibaiak? Lekeition, ez? Ondo, Ondo, eutxi diogu, bai? Bai, eutxi diogu, ze moduz, neskak? Bueno, bagoaz. Bai. Pizkanaka, bai. Urrengue, hirugarrena izango da, finalera iristen gara. Momentuz ja veteranoen leku hartuta, pasagun zain urrengo programan. Ariane eta Iarne, azpeitiko aizpa bikiak. Ondo, Bai, oso ondo. Bueltan, 15 urte eta gero esan dugu. Horreko miluzen ere izanak. Hartan lanak fina egin da, gaurkoan ere bai, Bueno, hasi ondo egin. Finalera iritsi gara, lanak fina egiten hasita bukatu, aldela. A ver. Pasa egin gara, hori zen helburuetako bat, bigarren helburua zen. Zaku, Alegia, gaur, jokoan, 96.000 euro! Amasai! Borobil! Ondo, Oso ondo. Irabazi ezke bai. Eta publikoa, irundik, txigudi, hau bazue, barkatu! Biluak itxutu egin hau, idazki. Barkatu, nola aztu, publiko oso na gainera, Etxekuek eskaraztu ez, atara aplikazioa gurekin bat egiteko momentua. Bueno, Ariane, Iarne, basat historia zaliek? Uf, arkitektura zaliek. Monumentu zaliek zue bai. Ikusteko modukuek. Torre bikiak. Bitu, neskak gotikoa esan da, kokatuko zenukete? Denporan edo, Frantzian sortu zen, erdiaro amaieran, arte eta arkitektura estiloa da. Adidanok, gotikoak dira, sortean, denpora. Aralarko erretaula, bada edo ez da? Kondestablearen dorrea. Baionako katedrala. Zorrotzako irin fabrika. Santa Graziko Eliza. Landetxo Goikoa baserria. Xemeingo hilerria. Markesko jauregia. Orreagako kolegiata. Tebasko gaztelua. Loiolako santutegia. Egiaztatu egingo dugu. Lauakatx. Arte eta arkitektura estiloa gotikoa. Erdiaro amaieran. Sortua Errenazimendura arte. Euskal Herrira iritsi zen. Hemetxe ditugu.
Berdin. Bat baita bestiaz. Claro. Denpori aurrera duen, beste egiaztatze bat daukazue, aldaketak egin nahi izatera. Lau akats. Aldaketak egin, azken segundoak. Beste da galas. Mariane, Eiarne, urrezko galdera. Bi hondakinetan daude. Zeintzuk, denbora. Zamuz? Eo zer gauza. Idea hondik ez. Loiolako santutegia kiebran ez, eroi berrin ez behintzet. Erra, ikusteko, bai. Zutik. Bestik auskalo. Loiolako santutegia. Bertara goaz. Erra lekue. Ez da gotikoa. Zuzena da? Zer den galdetuta? Barrokoa. Santutegi barrokoa. Bai, gerorantz. Barrokoak aipaingarri askoz gehiago ditu, oso ondo? Tebasko gaztelua. Gotikoa, bai, zuzena da? Ondo, arte derretan zegoen Tibalt bigarrena Nafarroakoaren gaztelu gotikoa. Aralarko erretaula. Ez. Arinagokoa. Erretaula, erromanikoa. Kondestablearen dorrea, gotikoa, zuzena da? Oso ondo. Arabar dorre almenatu ikusgarria. Baionako katedrala irudikatzen duzue, erra, dorre horiekin, altura horrekin, eta esan duguna almendra formako arku horiekin, gotikoa beraz? Andre Mariari eskenia, Baiona handian kokatutako katedral gotikoa bai. Zorrotzako irin fabrika, ez da gotikoa. Euskal estiloko arkitektura izan du bai. Santa Graziko Eliza, ez da gotikoa. Erromanikoa baita. Aurrekoa. 175 euro. Xemeingo hilerrira goaz, ez da gotikoa. Hilerri neoklasikoa baita. Ondo, Espero baino beto. Urreagako kolegia eta ederra, ez ezko eremuan daukagu. Zuzena da? Bai, arkitektura gotikoa, baita landetxo goikoa baserriak ere, eta beste akatsa, markeskoa jauregia, jauregi errenazentista. Oso ondo, 200 euro. Ariane, Eiarne zereginak egiten hasi gara 200 euro eskoratu ditugu, eta 1000 euro irabaztako aukera urrezko galderari esker. Bueno, nahiko lan esan dugu, batzuk erromanikotik datoz, erdierotik datoz, gaur eguneraino, eta hondakinetan daude bi, hori da jakin nahi duguna. Aralarko erretaula aukeratu dugu. Erantzunen artean, 1000 euro jokoan, horretarako erantzun zuzenak beharko genituzke. Hondakinetan dago Aralarko erretaula? Ikusgarria erra, Zorroko irin fabrika eta Tebasko gaztelua ziren. Ariane Eiarne, baina zuk ere zutik, hondakinetan, ez? 200 euro irabazita gainera, gaur, lehenbiziko saioa. Eutxi horri, apa, zuekien. Etxien, estilo danakak zabal-zabalik, atia zuen zat, Beti, baina etorri,